Bukadezagun horrela, aurkezpen honen nibela, ez gendun espero bela. Ta Aitor ara geratu zaigu, ilan mutuak bezala, gaur ikusi da gaiak jartzeko, ere gai izan behar dela, ere gai izan behar dela. Badago nahiko ikasgai, urria da eta lasai, oraindik beste fetxen zai. Estudiante jendeak haze inbiri ematen dun ai. Azterketa garaian ez baino, beste urte guztian bai, beste urte guztian bai. Osteguna helduta farra, aurpegian irrifarra, ez da ez bizitza txarra. Baino azkeneko observazio bat daukat egin beharra. Bekizukoa ez dela hemen dagoen oker bakarra, dagoen oker bakarra. Hemen serio hain irri, ta gero izari xirri, eman dugu hainbat berri. Orain serio, orain gaitxarrik, ere ez digute jarri, eta bihotzez eskerrik asko, Iñakiri ta Aitorri, Iñakiri ta Aitorri. Txarrak ziranik ez usten, zer gai jartzale ilustre, ondo hornitu gaituzte. Eta entzule zenbait ikasle, zenbait jende bero gazte. Ingeniero gaitza irakasle gai, ondo bizitu zaitezte, ondo bizitu zaitezte. Gaiek hemen guri kalte, ez digute egin bate, orain bagoaz aparte. Eskerrik asko guztiagatik, gaurkoz portatu zerate. Zoriontsuak izan zaitezte, otsaila iritsi arte, otsaila iritsi arte. Jangela erdi beteak, ez da izango kalteak, Erasmuskoen parteak. Ze gogorra den ez ulertuta, mu ere ez esatea. Eskerrik asko hori da hori, taldekoak izatea, taldekoak izatea. Euskera dute gerturik, aditu dute gertutik, naiz ez entenditu tutik.
Hiru ordutan hortxe daude bai, patxaraz eta muturik. Euskal Herrian jende asko ez du olako errespeturik, olako errespeturik. Ta Euskal Herritik kanpo bada errespetu franko, bereziak geralako. Naiz ez ulertu benetan, hortatu zerate bapo. Ea ulertzeko kapaz zeraten, bueltatzen geranerako, bueltatzen geranerako.